Bueno, egunon ba, hemen beha beste egun baten, beste behin hemen maiatza iotzeko asmokin. Hortaz, askotan egin duen ibilbide bada. Ez dizuet bidea grabatuko elurre hasten duen bitarten, bale? Gaur nahi detena da, goien abertzen muz daun ze itxura dauken elurrak eta hoi grabatu nahi dizut, bale? Hortaz, ba, bueno, goraka jongo elurre bilatu arte, baina, bueno, bestela bintzat, ez da bidea grabatuko ez bada bola zerbait izan gure txibit, bale? Hala, nega bazen. Bueno, ba, hementxe gatu zigoten, da baina azte, elurra hondik ez dago, baina justu hementxe, hasi da bize pixat diferentzia. Kontatzen, bale? Hondik, paradaleko ez gehiatu, eta elur pixa. Haida, Leriain, hor, lehena izo, ikusten da, San Miel da hor goien, han, intzago dorrea irumoarre, eta han, Utxarri, han alar gambo eta gambo txikita izango diari dena, eta hor, Lizarrusti eta txerate gaineko txantxotan, irumu bat, eta hala, benden pixat, hortxe ja, miradorea esaten dan deskansillo tipiko itxe da, bale? Venga, bueno, ba, hementxe gare betiko miradoren erdiko geldialdi egiten dan lekun, eta bida hor, ez erreziote tio, ze diferentzi dan metro gutxitan, honea, hortixe gatoz, hor zerbait ikusten zan, baina hemendik gora ja, dezente da, bale? Oain, hortik junpartez, hemendik gora joko da, bale? Hemendik eskubi hartuko da, bai? Abertzen muz biletzen. Bale, pega, hala, bazen. Leriain, Malelnaik, San Miel, Intzako dorrea, Utxarri, Gambo. Bueno, ba, hementxe, hartu de bortxe bidea, hemen, beti bezala, hortik, San Adriango ermitialdea jungo zatea, eta hemen dixe jungoa, horrea gora junbar dugu, ba, hemen dixe, hasiera kontantxe dago pixkat aldapatxo bat, gero pixkat ezanago jartzen da, bale? Elurre izotzakin pixkat kontuxa dago, bai? Zapaldutago elurre izotz bihurtzen da, orduan, arrisku gehiagi hartu be, eta arriskutxu ikusten bazat eta ez bazareta eroso sentitzen, hortigun, bidea pixat luzego ingo dezue gero atzeaka, baina, bueno, ez pasaite eroso eta arrisku ikusten bazue, mendie disfrutatzeko da, nola? Ega, baten barra. Bueno, bagoatzen ben goraka, hortik gaurrea, metro gutxitan dezente elurre irabazten da egizan, hortxe dago justu gaine, hor gainen aitzek ikusten dira, hemen leizetxoa da dago, izoz txintxarrik ikusten dira hemen, izoz txintxarrik, ormazin txarrik, o, bueno, herri bakitzen, itza ezberdin esaten zaila, ikusten za. Dena azati, pixate peltzen edal emateo giroa, eta zoaitzetako guzti eroitzen edal, hemen editan bezala bat, edan atikitaka, diko. Eta gora nabertzen muzko kapa da, horze aurkitzen duen. Hemen badao bide bat beheraxago zeharka hartzen dena, baina gaur elurra egin da. Bueno, bazparezte eta arriskatu nahi, alabakin noa eta txerristatzea eta mimigartzea. Orduan, betiko bidea ingo dugu, lan gainatako geha, eta gero gainiz gain jungo geha, maiatze arte. Osaiatuko gain, abertzen bat elur da, ondo. Hala, oazen bat. Izoz txintxarrik, ormazin txarrik.
Besta bideo bat dauke Diaz Torren itzena. Orduan askoz gehiago. Zuez guzti doblauta zeren. Lintxurde egin zeren. Zuaitzagar guztik. Izoztuta. Elurre izoztuta. Agarretan. Lintxurdea bezala, esaten zaiona. Baina, bueno. Horrego mazintzarri gehiago. Mazintzarri edo izozintzarri. Vale. Hemen ja txentxorra etatzen nahi, bai? Politia, hau politiago ikusitan hau, baina... Bueno, hemen lekuotan, hau... Laiotz leku egatzen da gaina. Euskik ez da jotzen. Edo oso gutxi behintzat, Iparralde ematen bai eta hoizen sarreran un sentimagarrik joko di euskik. Eta bueno, hementxe ja gaine iristen gara, bai? Hortik ez katixa aurreago hemendik. Bai, txerriztaleku da. Hala, hementxe da bidea. Iaz etorri nintzenen, ikusten zan hautana izoztuta, lintxurdea esaten danagin. Habere meze izta ikustetzen, bai? Oinatako geha gora. Pena, hoizen urdin zion da, ion dinda. Zer bilatzen da dena gora. Zaten du elur pixka bada blara, Eta haizea piloa dago, haize asko, ez dakit entzungo da ezaz. Igaro ingo dugu. Bueno, hortik etorri gara, eta hemen ja, ikusten duzue, hemen ja kablea doblauta. Nola dugu, bale? Doblauta jungo gara. Hemen ja ikusten duzue, elur paketea serioa dugu, bale? Polainagin etorri gara, orduan, bueno, nahi kontu. Ea, txentxerreño jutu da betut. Arriba iztea da eta ez dakit entzugo zegoen. Markautako postek ikusten du. Orduan, bueno, arrazoi ez da. Eta bestela ere txentxorrik txentxor jutea da, beraz. Ez dago, albide egin dugu.
Berri eta hau Lizarraga. Zia, hemen. Bagoaz buelta noen, beite horra aurrago, langati pasauko beha eta beite berak etxiko beha. Eke pixka da, eta ezagit haitzen zaian eren, baina zara jende eskiatzen etorri da, nik uste jende egiten dola, tuneleko hartan parkingon kotxe gutxi, eta pistaz etorri honeaino eskikin. Hemen nahiko elur bat hau eskiatzeko eta hola seitzen du. Eskiatzen jendea. Hala da izan. Ondo peskiki. Nego itzi berak egitea, eta izmeste erakazten baino, biztan da ruta egitea, herriak importago ikastea didez. Etorkizunen igual, ez da deskartatzen. Han letaundi, vale? Bideo baten egin da dugu lehen haude, bai? Jungo garratarrak ez dauzen, hartzeka bideo gehiago itzen da jungo nahi, ha? Hemen noi aurra esiago behitzea, esieo pasago du bestaldea, bale? Jende ibili nindun daula bitu alambrea, ez da bueno. Pasatzeko modu nuzten du. Orduan bidek ez da hori gatzen du. Hemen baten raketak inibilia. Baina ez da gaurkoa. Batu bezala azkin jartzen nien agola zabal-zabalen, azure pixue gainazalen gehiago banatzen zut, eztean erurra behera sartzen presio gutxi du egiten dezu antzeko batu baina besta eginkizun badauk, hori bie, elurtan ez behera sartzeko. Hemen dixo etorri gamezela, hortu bestaldea pasauko da, bai? Hortu ja jetxi urra ber. Pende emate ustea, baina, bueno. Bixat ilundu zaitu egualdia, bi lurra ezteago bitza, etxingo ga. Hortzi igaro deu, eta hemen dibeta bitza, vuelta ingo da, vale?
Hortik aurrea, San Adrian aldea juneko bazen duega, hortik inbarko zen duega. Aurrea doi garo, alambrea. Vale? Zenen dibera beite, jetxi. Eta hemen dia, etorri gian bidetik jetxikoa, vale? Bueno, guztoko izango zuela gonbeite, estari detxo bat, gorko laburre. Aiga ba. Aio. Bueno, bonus extra, pixea grabatzen jungo naiz, bazarrak ikusteko. Ze desberdintasun metrotxo batzutan, hor beheran ez dau ezar, zuaitzek ez daugi ezar, da hemen behira, zuaitzek nola daren zurituta. Eta bueno, gaurko bideoa, mentxe besta minutu bat grabau eta utziko dut. Gaur etxean hain beste elur, ia ez etorri nintzenen gehiago zeon, baina izotzak zuaitzek eta dana izoztutazuz, elurre izoztutazuz, lintxurdea, esaten dana, zeon. Bueno, gaur nahiko politxe zeon. Batipat aldeatzen badeu, hor beran ez daula ezer, ez da belurrik ez dago ezer, eta honea 4 kilometroko iguera da, ez da gehiago. Eta ikusten dezue, urbasa gainoi nola daun. Hortaz, goixe. Beti esaten dena. Ingurun privilegiatu baten bizigea eta aprobetxa egin beharra dago. Askotan ez dira jabetzen ze edertasuna, abeastasun dago hemen ingurun. Hortaz, olako momentuk sortzen nienen, aprobetxatu egin beharra dago. Hala, gaurkoz nahiko, mentxutziko dugu gaurko bideo. Zekin mendi horreia elur gutxi duen guata. Venga, gustoko zitzazuelagon, besta bate arte. Agur.